Ongi etorri Xerezaderen Artxiboa literatur podcastera. Podcasta hau egiten dugu Saioa Gabikagoge askoak, Jasone Larrinagak eta Ana Moralesek Bilbo Hiria Irratiko estudioan. Guk bezala, zuk ere uste baduzu munduan gauza gutxi direla hain atseginak nola ipuin on bat patxada zentzutea, gera zaitez gurekin, eta prestatu munduko kontakizunik bikainenez, euskaraz gozatzeko. Gaur, Xerezaderen Artxiboan, minutu bat poesiarentzat. Kirmen Uriberen Lagun bat poema, gure irakurle konbidatu Oienart Garaik irakurria. Lagun bat. Bada gorrotu dudan lagun bat. Zuaitzean gora egin nahi dudanean, ez, hobeto ez, esaten dit. Laprast eroriko zera, lurrera. Bada gorrotu dudan lagun bat. Futbolean jolastu nahi dudanean, ez, hobeto ez, esaten dit. Ipurdi azpitik sartuko dizute, gola. Bada gorrotu dudan lagun bat. Gustuko neskaren gana hurbiltzean, ez, hobeto ez, esaten dit. Ez du zurekin nahiko, berak. Bada gorrotu dudan lagun bat. Anaia txikiari musu eman nahi diodanean, ez, hobeto ez, esaten dit. Esnatu egingo da berehala. Bada gorrotu dudan lagun bat. Lagun horren izena lotsa da. Ez, inola ez, esaten diot gauero. Bihar ez dizut kasurik egingo, bada. Entzun duzu? Kirmen Uriberen Lagun bat, Oienart Garairen ahotsean. Xerezaderen Artxiboko beste atal bat entzun duzu. Gure doinua da Charleston Behind the Attic Door, Dance of the Wind taldearena. Efektuak freesoundetik hartuak dira. 3 bikoitz, freesound.org. Podcast hau egiten dugu Saioa Gabikagoge askoak, Jasone Larrinagak eta Ana Moralesek Bilbo Hiria Irratiko estudioan. Mila esker gurera hurbiltzeagatik. Gustora egon bazara, etorri hurrengo batean berriz ere, Xerezaderen Artxiboa literatur podcastera. Laster arte!